ongi etorri inguru gelara. Hemen gaituzue Bilboko Txurdinaga auzoan, Jose Ignacio eta Asun. Inguru gela sartzerakoan topatzen duzun lehenengoa da Bitzargela. Hemen zeukazu lantalde bat lanean. Hemen liburutegia. Hor ikerlari batzu lanean, eta baita ere bizitari bat, eta Jose Ignacio bere ordenagailuan lanean. Inguru gelan, iraunkortasunera eskola bultzatzeko dituzu lagunak. Ondo etorri beraz. Bizkarrean, hortzian barna, magalimikatzen kidunga, txertatzen ari zaizki galari, Migueletan itxasoan Ñabarra